Kaixo, ni Aroa naiz eta txakurra daukagu etxean ipuina irakurri dut. Eta laburpena irakurriko dizuet. Ara ba. Txakurra daukagu etxean, eta zer? Eta neska bat ekartzen du txakur bat etxera eta esaten diote ikusterakoan gurasok txakur bat gure etxean egin zuten garrasika biek batera, zuge pozoitzu bat balute bezala. Beren begiak kanoi balak ziren, tonen kontra tiroka, baina hobe izango dut hasieratik kontatzea. Neskaren ipuina birraitona dauka, eta Pako bere izena du. Hitzak ahazten egin zitzaizkion, eta ez zuen ere ez esaten ezer. Egun batean neskariren ipuina barkera joan zen meriendarekin, eta txakur bat aurkitu zuen, eta berarekin jolastu zuen pixkanaka. Txakurra bakarrik zegoen. Neska etxera datorrenean txakurra atzean zegoen. Eta txakurra etxera eramaten du. Etxean txakurra magalean jarri nion. Orduan iritsi ziren orain arrasako etortzen dira. Ama galdetu zidan, dio, zertarako nahi duzu txakur bat etxean? Asko maitatzeko. Baina erantzuten dio, eta gurasok ere esaten dute pedigririk ere ez dauka, eta txakurra hau abandonatuta zegoen, eta niri importatzen zait, erantzuten du neska. Bakartu zion, eta gero joan ziren albaitariarenan. Berrikunena egiten du etxean, pixa eta kaka egin zen. Ama esaten dio, erakutsi behar duzu pixa eta kaka kanpoan egitea. Neskaren biramuna oso pozik dago. Tonerekin orain ez dauka beldur asko, eta pozik zegoen. Behin batean amaren auto barruan geratu zen ton. Autoan guztiz itzita zegoen, eta eguzkia zegoen. Ama iristerakoan autoran ikusten dio ton era pizkat mareatuta zegoela, eta
etxera iristerakoan bainatu zion ur hotzarekin. Gero izeba etortzen da etxera eta esaten du, txakur bat uretzean, eta denok erantzuten dieron. Eta zer? Oso polita izan da, gustatu zaizu? Bai. Zu daukazu txakurraren bat edo animaliren bat etxean? Neukan baina izan. Eta nola zuen izena? Neukan bi. Bat neska zere itzen zen. Emea, ez? Emea. Bai. Eta bestea? Eta bestea zen txakur bat. Arra? Bai. Eta Nola zuten izena? Koki. Koki. Eta maite zen ditun asko? Bai. Eta hil zirenean, zer gertatu zen? Pizka triste egon zen. Baina zuk, zurekin zeuden bitartean ondo portatu zinen beraiekin eta maitatu zen ditun? Bai. Orduan hil ziren zure maitasuna, ez, eramandaz, ez? Bai. Oso ondo, bale ba, oso polita izan da.